Udalbiltza, Euskal Herriko lehen instituzio nazionala da, udal izaerakoa, Bilbon 1999ko irailaren 18an, 1778 udal hautetsiren babesarekin jaio zena. Eusko Alderdi Jeltzalea, Euskal Herritarrok, Eusko Alkartasuna eta Abertzaleen Batasuna alderdietako ordezkariak eta hautetsi independenteak zeuden tartean. Harrezkero egindako bide guztia, bere gorabehera guztiekin, Euskalduna Jauregian sustatutako printzipio nagusien inguruan egin da. Udalbiltzaren kontrako epaiketa hastear dago. Udalez eta udal hautetsiz osatutako instituzioa Udalbiltza eta bertan ordezkari politiko modura edo behargin modura ziharduten 22 pertsona epaitu eta zigortu egin nahi dituzte. Zigor eskariak ez dira nolanahikoak. 10 eta 25 urte bitarteko kartzela zigorra, Udalbiltza instituzioaren jardueraren debekua eta auzipetuen inhabilitazioa kargu publikoetarako. Baina zein da 22 pertsona horiek eta Udalbiltzak berak egindako delitua? Sumario osoan ez da ageri lerro bakar bat ere delitu penal modura uler daitekeenik, ez da urrunetik ere. Horregatik erasotu gaituzte. Ez dutelako nahi gauzak aldarazterik. Gerra soilik planteatzen dutelako Euskal Herriarendako. Eta guk alderantzizkoa, gauzak aldatzea nahi dugu eta bake estrategia bat martxan ezarri prozesu atzeraezin baten bidez. Delitu froga modura ageri direnak guztiz sinestezina badirudi ere, Udalbiltzak kulturan, hezkuntzan, garapen lokalean, normalkuntza politikoan eta bakerako interlokuzioa lantzeko bidean aurrera eramandako edo lagundutako hainbat proiektu eta lan ageri dira. Lan horiek, jakina den bezala, modu guztiz publikoan eta protokolo administratiboak eskatzen dituen pauso guztiak emanda egin izan ditu Udalbiltzak, 1999an sortu zenetik. Espainiako Auzitegi Nazionalarentzako, Europan beste inon parekorik ez daukan auzitegi politiko bereziarentzat ostera, hori erakunde terroristan parte hartzea da. Beraz, sufragio unibertsalez eta modu demokratikoan aukeratutako ordezkarien jarduera publiko eta gardena epaitu eta zigortu nahi dute. Euskal Herriaren nazio izaera, Euskal Herriaren eskubidedun subjektu izaera aldarrikatzea eta modu praktikoetan ikusaraztea delitua dela ebatzi nahi dute. Izan ere, zer egin izan du Udalbiltzak? Gogora dezagun. Egun batez agitu ziren Zuberoa garatzen ekimena. Zuberoa nozitzen ari zen egoera larriari, despopulazio, biztanleriaren zahartzea eta jarduera ekonomikoen desagerpenari aurre egiteko Euskal Herritarron artean diru-bilketa jarri zuen abian. Horrekin lotuta, Euskal Garapen eta Kohesio Fondoaren sorrera sustatu zuen, enpresa garapen proiektuekiko diru laguntzak bideratu eta kudeatu ahal izateko. Zuberoan ekonomia garapen proiektuak sustatzera zuzendu zuen bere lana. Herritarrek egindako ekarpenekin, 400.000 euro baino gehiago bildu ziren eta dozenatik gora enpresa egitasmo sustatzen hasi. Espainiako Auzitegi Nazionalak herritar horiek guztiek emandako dirua lapurtu zuen eta fondoaren lana eragotzi. Euskal Herria demokrazia eta bakeranzko bidean. Interlokuzio dinamika sustatu zuen Udalbiltzak esparru zabaleko ordezkari instituzionalekin zein gizarte eragile eta eragile politiko eta sindikalekin bake egoerarantz hurbilduko gintuzkeen baldintza demokratikoak sorrarazten lagunduko duen proposamena osatzeko. Ildo beretik, Euskal Herriaren eskubideen karta idatzi zuen Udalbiltzak parte hartzea sustatu zuen metodologia erabilita. Kartak agiri nagusi bat eta arlokako beste bost ditu eta edozein prozesu demokratikotan oinarri-oinarrian egon beharreko eskubideen bilduma da. Herrien eskubideen aldeko nazioarteko konferentzia. Eskubideen defentsan egindako lanaren adibide garrantzitsu bezain koloretsua sustatu zuen Udalbiltzak. Herrien eskubideen aldeko nazioarteko konferentzia aurrera eraman zuenean. Kontinente guztietako estaturik gabeko nazioetako ordezkari instituzional eta politikoak batu zituen eta autodeterminazio eskubidea aldarrikatu zuten guztien arteko adierazpenean gatazka politikoen konponketarako giltzarri gisa. Jarduera horiek guztiak delitutzat hartu ditu Espainiako Auzitegi Nazionalak. Udalbiltza auziari dagozkion autoetan gainera, delitu froga modura ageri dira egin diren beste hainbat jarduera. Euskal Herriko naziotasun aitormena egin izana. Herrialdeen eskubideen aldeko nazioarteko ligarekin lankidetza hitzarmena. Euskal diasporarekin harreman sarea eratzea. Euskal Herriko ekonomia eta gizartearen behategia sortzeko proiektua landu izana. Euskal Herriko sare meteorologikoa lagundu izana. Hizkuntza eskubideen behatokia lagundu izana. Udako Euskal Unibertsitatea lagundu izana. Euskara elkarteen topagunea lagundu izana. Tokiko irratien multimedia plataformak sustatu izana. Hezkuntzarako eragile guztien artean euskal curriculuma lantzeko hitzarmena sustatu izana, eta abar, eta abar. Laguntza emateagatik epaituak. Sinestezina. Espainiako Auzitegi Nazionalak bide penaletik eta zigor gogorrekin eragotzi eta bahitu egin nahi du edozein herrik borondate demokratikoei jarraiki bere instituzioak sortzeko eta garatzeko daukan eskubidea. Udalbiltzako auzipetuak eurak eta beste hainbat udal hautetsi, eragile eta herritar, abian daude auzi bidegabe hau salatzeko lanean. Alde batetik, Udalbiltzaren sorreratik hona udal hautetsi eta instituzio horretako partaide izan diren sentsibilitate politiko ezberdinetako 2500 pertsona inguruk adierazpen formal bat sinatu dute azken urtean. Bertan, Udalbiltza erakunde nazional legitimoa eta beharrezkoa dela nabarmendu dute. Adierazpena Nazio Batuen eta Europako Parlamentuaren giza eskubideen batzordeetara eta beste hainbat giza eskubideen bulego, komisario eta zuzendariei ere bidali zaie. Beste aldetik, adierazpen hau oinarritzat hartuz onartu zuen Eusko Legebiltzarraren osoko bilkurak ez legezko proposamena 2008ko abenduaren 22an. Hitzez hitz, honela dio kamaran onartutakoak. Bat, aldarrikatzea 1989ko irailean Euskalduna Jauregian egindako batzar sortzailean onartu ziren bost helburuen alde lan egitea beharrezkoa eta zilegi dela, eta ezin dela delitutzat jo. Helburu eta lan ildo horietan aurrera egiteagatik hautetsi eta alkateak kriminalizatzea demokraziaren aurkako ekimena da. Are gehiago kontuan hartuta epaituak sufragio unibertsalez aukeratutako herri ordezkariak direnean. Bi, konpromisoa hartzea edozein arlo instituzionaletan demokratikoki aukeratutako ordezkariek Euskal Herriko lurralde eta eremu administratibo guztietako instituzioak sortu, bultzatu, garatu eta finantzatzeko duten eskubidea errespetatzeko. Hiru, Udalbiltza eta bertako hautetsi eta langile ohien aurka Madrileko Auzitegi Nazionalean eramaten ari den auzibidea irmoki salatzea eta Estatuko Gobernuari eskatzea Estatuko Fiskal Nagusiak gaur egun mantentzen duen akusazio publikoa erretira dezala. Lau, epaiketa gertatuko balitz, beronen jarraipena egitea Auzitegi Nazionalera ordezkaritza bat bidaliz Eusko Legebiltzarraren izenean. Ezin diogu utzi Espainiako estatuari estatu totalitarioen jokabideekin jarraitzen. Horregatik, orain arte egindako salaketa instituzio gehiagotara ez ezik, ahalik eta herri gehienetara eta eremu zabalenetara eroan behar dugu. Batzen gaituena indartu dezagun, eta bidegabekeria hau salatu dezagun bakerako eta demokraziarako bidean.